Agurne naiz, Laben Bizkaiko merkataritza sektorea eramaten dut, eta bai ikusten genuen merkataritza sektorea izan leikela turismoarekin baldintzatua galditu leiken sektoretariko bat. Kaixo, nia izan naiz, Donostiko Labeko kidea. Zehazki Donostiko zerbitzu pribatutan lan egiten dut, bain zuzen ere garbiketa, merkataritza, ostalaritza eta horrelako hainbat sektorerekin. Hain zuzen ere, binkulazio zuzena dakatena, gaur egun Donostinen ematen ari den turistifikazio mugimendu guzti horrekin eta bere eragina eta traslazio baduena ezinbestean langileen baldintzetara. Bai, Argieta naiz, Donostialdeko ekintza sozialeko lankidea eta bueno, eragile sozialekin, herri mugimenduekin lan egiten dut eta hain zuzen Donostian azken aldian borroka puripurian dagoena turismoaren ingurukoa da eta bizitza handiena kanpainan parte hartu dugu bestelako herri eredu baten alde egiten duen mugimendu batean eta horretan jardungo dugu datozen egunetan baita. Igual lehenik eta behin nik uste dut argi eduki behar dana da bueno, turismoa niretzako izen beharko zela lokala. Esan nahi dut, ikusi behar da, o aztertu behar dugu hasieran turismoak herri horretan o toki horretan duen eragina bada zerbait puntuala, hilabete puntual batzuetakoa, o bada urte osokoa. Horren arabera ere, ba, modelo bat edo bestea landu geinke. Zer pasatzen da gaur egun, azkenean dagola modelo bakarra, eta modelo bakar horrek ba, prekaritatea du. Da temporalitatea, fleksibilitatea, aldi baterako kontratuak dira ohikoenak, eta gainera hori, kontratua dutena askotan suertea dute, ez? Osa, da, beti izen da sektore bat, como, osagarritzat edo izan duguna, jarri da gainera pisua sektor oso feminizatu batean, orduan karo. Guzti hori nola uztartu, guzti hori benetan turismo bat kalitatezkoa egin geinke, horretako aztertu behar dugu benetan toki bakoitzean, hori, ze turismo jasotzen dugun, ze turismo jaso nahiko genuke, eta gero be bai, espazio bakoitzearen karakteristikak, ezaugarriak, ez? Baina bai badala egia, turismoaren alde egingo bada, dena delakoa, ba, aldatu beharko dugula bai kontratazioaren ikuspegia, aldatu beharko dugu fleksibilitate horren ikuspegia, eta horretarako bai, ikus aztertu beharko litzatezke era ezberdinak, bai negoziak eta kolektiboan, o bai ze borroka piztu aldo ditugun ba, guzti hori erregulatzeko, ez? Nik uste turismoak prekarietatea dakar galdera hori, ba, bueno, badirudi gaur egun ezagutzen dugun turismo eredu bakarra hau dela, ez? Eta gehiago dela kapitalismo berriari ateak irekitzen dizkion edo aro kapitalismoaren aro berria irekitzen duen turismo eredu bat. Baina nik uste badagola bestelako eredu bat egin daitekena, horrelako prekarietaterik gabe edo baina horretarako beharrezkoa da ikusi behar duguna da egiturazko arazo bat dela eta ez dela hainbeste turismo eredua baizik eta ze logikatan funtzionatzen dugun eta horretarako aldatu behar diren gauzatzuk diozunetaz gain bada ikuspegi aldaketa orokor bat globala. Gaina uste dut, egungo turismoak dakarrela turista bera jartzen da erdigunean, eta beraz, turistarentzat aliketa abaniko zabalena, aliketa erraztasunik handienak, disponibilitate osoak, eta horrek eskatzen duena da, zerbitzuak bere beharretara egokitzera, bere antojora, nahietara, eta ondorioz langileek zerbitzu horiek betetzeko ere ordutegi eta malgutasuna, disponibilitate guzti hori osatzea, ez? Ondorioz,
Egia da, akaso, udaran kontzentratuta izan dela, baina Donosti baten kasuan antzematen ari da, gero urtean zeharreko jarrera bat ere luzatzen ari dela, eta daude hainbat sektore hosteleritzakoa esate baterako, bereziki jende gaztea dana, kontratu eventualen portzentaia azten ari dela, eta lanean dauden baldintzak ere oso adierazgarriak dira, ez? Kontratuan 20 ordu jarraita ere 40 ordu betetzen dituzte, soldata bat badakate, baina gero behan kobratzen dena ere beste parte bat izan daiteke, baina be hori beti ere bada, ba bueno, ba gauean ordu gehiago egitea edo lankarga handiago bat edo batez ere incluso erritmoa eta jarrera batzuk, ez? Azkenean pertsona gutxiren gain lankarga asko kontzentratzen da eta denbora guztian bertan presente egotea eta turismo horrek edo turista horrek egiten dion eskaerari beti ere erantzunez, ez? Beti horren disponibilitatea. Ondorioz, turismo eredu aldatuko baldin bada, egungo eredu aldatuko baldin bada, netzako paperak aldatu barra dira. Gaur egun turista baldin badago erdigunean, planteatu behar dagoena da langilea egotea erdigunean. Langileen bizi eta lan baldintza duin batzuen arira, zemolako baldintzak sortu behar dira, eta negoziaketak ere horren arabera. Gaur egun dena delako ja, baina eskezak izan bat turista dat, oza, faktoreak kanpotikan jartzen dizkigute, ez? Lan baldintza horiek aldatzeko faktoreak kanpotikan datuz, eta buelta ematea, ez? Langileak, ordu jakin batzuk, baldintza jakin batzuk, horiek jakin da, bueno, ba, zerbitzu mota bat eban barko da edo ez, eta beharra baldin badego, inkluso kontratazio handiagotze bat, ez? Uste dut, beste klabe bat ere badela, turismo hitza aipatzen dugunean, askotan datorkigu burura zerbait masiboa. Ez? Eta Euskal Herriko jendea azten da pentsatzen, o Euskal Herriko enpresak ere azten dira konparatzen agian Mediterraneoko turismoarekin. Eta benetan hori da guk nahi duguna, ze, karo, turismo masibo bat ona ekartzeko gaude konpetitzen guk ez dugun zerbaitekin, eguraldia Mediterraneoan. Orduan, horrekin konpetitzeko zer egin beharko nuke, ze, turismo oso merkea sustatu. Horrek ere ekartzen du lan baldintzak are prekariagoak egitea. Eta horregaitik da arrazoietariko bat ere, jende asko turismora dedikatzen dena, adibidez, beltzean dagoela kotizatu gabe. Baina da berez hori, turismoa dugunean buruan pentsatzen ari garelako turismo masiboa eta masibo hori egiteak eskatzen digu merkea izatea. Da agian hori da beste aspektu bat aldatu beharko genukela. Turismoa ez dela zertan merkea eta masiboa izan behar. Nik uste herrian herri ezberdina dela, herri bakoitza dauzkan ezaugarrien arabera turismoa baita ere aldatzen delako eta Euskal Herria horretan oso anitza, bueno, anistasun handia dago, ez, turismo motetan. Donostin esate baterako sustatzen den turismoa oso elitista da. Hau da, jende oso gutxik baimendu dezaken turismo mota bat da eta beraz horrek dakarren guztia merketzea baino da justu kontrakoa. Oso garesti bilakatzen da bertako herritarrentzako hemen bizi ahal izatea, ez delako bakarri turistentzako turismo garestia baizik da, azkenean bizitza bera garesti bilakatzen da, dela supermerkatura joatean, dela etxe bizitzaren prezioan, dela edo zer gauzetan. Eta beraz, zentzortan zuk esaten zenunean, langilea rolak aldatu behar ditugula, langilea jarri erdian eta herritarra jarri beharko genuke erdian, momentu honetan bizitza bere orokortasunan delako kolokan geratzen dena. Baina, kurioso da ere, Donostin adibidez inbertitzen dela turismo elitista horretan, baina lan baldintzak ez dira. Bai. Orduan, hor da ez, azkenean klabea dago ere turismora dedikatzen diren langileak merkeak izen behar dira, txip hori daukagula. Bai, azken finean ere, mito baten desera ikuntza bat, ez? Turismoak diru partida ekonomikoa dakar, edo aberastasuna dakar. Aztertu beharko litzateke aberastasun hori zeinentzat eta nola bideratuta dagoen, ez? Ikusten ari garelako lan baldintzei dagokionean, geroz eta zailtasun handiagoa daude soldata igoerak planteatzerako garaian, edo hainbat hitzarmenak izoztuta izonagatik, langilek soldatak izoztuta dituzte azken ia bost bat urteetan, ustalaritzaren kasuan izaretekena,
edo azpi kontratazioaren bitartez ere merkeagotzen dituzte langileen kostua izan daitekena eta guzti hori. Orduan, hor hitz egiten denean, dirua dakar, noa dakar, ba, agian bada ere agerian uztearena, turismo eredu honek poltsiko konkretu batzuetara dakarrela dirua, eta inkluso igual ez dela ere, ez da ekonomia lokala suspertzera dihoaztenak, ez? Enpresan dieta, zotalak eta multinazionaletaz hitz egiten ari baldin bagera, azkenean, hemengo bizitza ekonomiko hori ere ez dutela suspertzen, ez? Komertzio txikia desagertzen diren enean, marka handien aldean, azkenean marka handiak Europa mailan egon daitezke eraikiak, eta horiek ez dute bizi berritzen ekonomia lokal hori, ez? Alderantziz, baitu egiten diote, bertako langile eta biztanle den horri bere egunerokotasuna, bere espazioa, ez? Hori da, klabe bat bai, osea, guk zenbat diru inbertitzen dugu, diru publikoa, zenbat diru joaten da turismo hori inbertitzera, eta zenbat gero dator herritarrontzat, eta zenbat gelditzen da poltsillo konkretu batzuetan. Hori uste dut, adibide argia litzatekeela Guggenheimarekin gertatu zen kasua, ez? Fundazion Guggenheimera eta bera gestionatzen dituzten ETT ezberdinetara, hor, diru publikoa joan da, diru publiko horrekin argi dago langileek ez dutela ezer jaso, langileek 5 € ordua jasotzen zuten, langile formatuak, hezitzaileak, hainbat hizkuntza hitz egiten zutenak, eta gero aldiz diru hori Guggenheimen diru publiko hori inbertitzen zena nora joate zen, ba, ETT ezberdinetara eta Fundazion Guggenheimera. Ze onura jaso du herriak ordainetan, ba, ez dakigun ondagoen, desde logo langilek ez dute onurari jaso, eta negozio konkretu batzuk eta enpresa konkretu batzuk eramaten dute diru hori, baina ez herritarrek. Eta nik uste hor gainera dagoela, osea, are gehiago okertzeko kontua, hor dago engainu bat eta saltzen digute gainera horrela, ez? Gaur egun hemen egiten ari den politika turistikoa edo dela kilometro zero filosofiakoa, ba, bertako hemengo ba, negozio txiki horiek edo enpresari txikiak edo sustatzen direlako, eta baina karo, ze kilometro zero filosofia egiten ari da, ez? Gutxi batzuen poltsikotan gelditzen baldin bada diru guztia, agia da badagoela hemengo jendea ari dena eraikitzen, ezakizen bat hotel eta ezakizen bat pisu eta negozio txiki horiek handitzen ari dena eta milaka frankizia irekitzen, baina gutxi batzu dira, eta hori alda horrelako engainu pilo basaltzen dizkigute, konturatu gabe. Honekin lotuta dago justu ere bai jai egunetako irekierak, ez? Azkenean turista horri 24 ordutan, 7 egunetan, zerbitzu guztiak ere eskaintzeko eta aukera hori eskaintzea. Euskal Herrian errotua ez dagoen, zorionez, eta irabazia dagoen zerbait bada kulturalki igande eta jai egunetako itxiera, edo inkluso kontsumo geza, oso errotua dagoen zerbait bada, baina azkeneko urteetan antzematen ari garena da, eraiki dugun harresi hori edo eraiki dugun kultura hori ere eraisteko arrakala batzuk sortzen ari direla, eta hainbat enpresa eta marka handi konkretu jai egunetako irekiera horiek sustatzen ari direla. Urtean zehar, igual data konkretutan edo ordutegiaren liberalizazioa eginaz, inkluso mendebaldetik handatu zen kanpaina erraldoi horiekin dela Black Friday, shopping gauean edo guzti honekin, ez? Eta horrek suposatzen duena da, gaur egun dendak daudenak baina ordutegi gehiago edo bai denbora gehiago zirekita egotea, gauera arte izan daitekeena, edo inkluso igandetan bertan ere irekitzea. Donostiren kasuan, oraintxe bertan estrella den denda, Supercore Express Zurriola pasealekuan kokatzen dena, goizeko 8:00-etikan goizaldeko ordubiak arte irekitzen duena, astean zehar egun guztietan, baina baita igandetan ere, ez? Eta horrek suposatzen du guztia, hitz egiten da, horrek zirkulazio bat ekartzen duela eta inguruko dendak inkluso sustatu edo benefiziatuak izan daitezkela zirkulazio horretatikan, baina bai ikusten duguna da izan daitekena da epe motzeko zerbait, azkenean aldameneko komertzio txikiak ere zailtasunak izango dituelako konpetitzeko Supercorrek batek eduki dezaken kapazitate guztiarekin.
dala Zurriola pasealekuan egon daiteke alkilerraren prezioa, bera ere, lokalarena. Azken finean ez da berdin, autonomo bat edo enpresa txikitxo bat bertakoa dena, edo Supercor, Corte Inglés, enpresa oso bat, multinazional bat duena atzean, gastu horiei aurre egiteko, eta inkluso sortzen diren erreferentzia horiek, ez? Azkenean, disponibilitate handiago batez hori irekita dagoen denda batetara, ba, errezagoa joango naiz, produktuak ere inkluso merkeago topatuko ditut, ondorio zirkulazio konkretua dago, eta bada gainera zerbait esandakoa, beharrik ere ez dagoena, ez? Euskal Herrian ez dugu beharrik izan, ohitura batzuk barreratuta daude, kontsumitzaileek gaur egun ere, oraindik ikesten arabera ere ikusten da, kontsumitzaileek ez dutela eskatzen ampliazio ordutegien ampliazio handiago bat, eta dena dagoela bideratuta gehiago, kanpotik datorren turista horientzat kontsumoa erdigunean jarriz eta ahalik eta aukera gehiena irekiaz. Horrek ekartzen duen lan baldintzen okertze guztiarekin, ez? Argi dau, instituzioak esaten dabe, lehen zuk esan duzuna, digaz, kilometro zero hori, eta hemengo produktuak, eta hemengo dendak sustatzearena eta hori. Eta oso kuriosoa da, adibidez jaiegunen inguruko legedian, 150 metro karratu baino gutxiagoko komertzioek, jada basutela, Euskal Herrian basuten aukera irekitzeko nahi zituzten ordu eta egun guztiak. Aldiz, Estatu Espainoletik ateratzen dute legedi bat, nala olde handiko turismo zonaldeak, eta legedi horren bitartez, baimentzen dana da, 150 metro karratu baino gehiago dituzten komertzioak ireki ahal izatea igande eta jaiegunetan. Orduan, benetan ari gara sustatzen hemengo komertzioa eta hemengo produktua turista horiek datozenak hemengo produktuak erostea? Ba, nintzot, gezur handi bat dela, baina hasieran behintzet gol bat sartu digute, gol handia sartu digute, ze jendeak sinestarazi du benetan turismo horrek bere denda txikian ere onurak izango dituela. Eta adibidez hori ikusi da zonalde turistikoak ezarri diren toki batzuetan, adibidez Madrilen o Valentzian ikusi da. Azkenean horrek egin duena da zonalde komertzial konkretu batzuk ireki dira eta gainontzeko auzoetako eta zonalde horietako komertzio txikiak iztera joan dira. Orduan turismoa erabili dute benetan aitzakia bezala, baina benetan multinazional hauei onurak emateko eta lan baldintzak flexibilizatzeko, ez? Eta zentzu berdinean gainera auzoen konposizioa eta identitateak aldatu egiten dira erabat, ez? Donosti baten kasua, kostaldean edo zentrikoenak dauden espazioetan akaso, bada ozio kontsumorako beste bat, baina horrek dakarrena olako zentro komertzialekin, hotel gehiagoren lekuak ere bertan kokatzen dira eta bar, espazio guztionen prezioaren garestitzea, etxe bizitzarena, alkilerrarena, eta ondorioz bertan bizi nahi dugun bizilagun eta herritar eta langileok, ezinbestean, edo gerriko iztutzea dakagu asko eta sakrifizio handiak egitea, edo ezinbestean beste periferiako auzoetara mugitu barra dakagu, eta auzo horiek ere aldi berean ustu egiten dira, ez? Zerbitzu batzuk izateari uzten diote, guztia zentralizatzen da hiriaren erdigunean, ez? Nolabait, espazio sozial, kultural, de konsumo eraikiaz, eta ondorioz identitateak eta zirkulazioak aldatuz, ez? Auzoak eta komunitatearen izate da, bera. Eta gure beldurra oraingoz da, hau, hirietan gelditzen dira, batez be Bilbo eta Donostin, baina zonalde turistikoen legedia irakurtzen bada, azkenean zonalde turistikoak deklaratu izango ditu edozein udalerrik. Momentu honetan daude Bilbok eta Donostik dituzte, bai 200.000 biztanle baino gehiago eta milioi bat pernoktazio baino gehiago dituztelako. Baina beste baldintza batzuen artean, eta hori Eusko Jaurlaritzak legedi hori bere egingo du, edo zein herri duena monumento historiko bat, edo portua, bidaiarien portua duena, edo zein baldintza duenak egin ahal izango du zonalde turistikoen legedi aplikatu. Orduan, hau beldurra dugu Euskal Herriko hainbat txokotara zabalduko dela.
lehenengo premisa orokor bat edo dena da, sektore honek ze kapasitate du borrokarako. Esan dugu oso lanaldi partzialak dira, eta dena, garo, jendea sartu da sektore honetan lanera, ba hori besterik izan ez duelako, edo agian beste sektore batzuetatik kaleratu dutelako, tresiak harrapatu dute, eta sektore hauetan edo zein baldintzatat lanean jarri dira. Orduan, gauza da, sindikalgintzatik ere zer eskaini aldiogu eta zelan nolan lagundu aldiogu pertsona bati edo ze onartzeko pres dagoena. Zekintza sindikal egin aldugu horrekin. Hori izango zen klabe bat, eta gero, karo, ze, ekintza, oza, normatiboki o judizialki o bastante lotuak daude. Jende hau, nola piztu borrokak beraien ganez, bai hasi direla batzuk, ba, ikusten dugu, ba, dibes hori Guggenheimeko alena aipatzen genduna, zan, ezitzaileak eta agia turistikoen eta sektorea da inoiz borrokarik eramanez dutena. Baina, karo, borrokan hasi ziren eta ete baten bitartez egotean kaleratu zituzten. Orduan, ze nondik jo geinke, nik uste dut hori izango dela erronka handi bat hurrengo urteetan sektore hauekin. Bai, gero Donostiaren kasuan, bueno, Donostia ez Gipuzkoaren kasuan hitzarmenaren negoziaketaren arira, ba bai loratu dela hoteletan bizi den situazioa. Eta areta gehiago jakin da gainera, Gipuzkoa mailan eta konkretuki Donosti, ba, badagola beste 24 hotel berri eraikitzeko asmoa, hau da, espantxo bidean dagoen merkatu bat dela. Gaur egun, eta orain arte Gipuzkoan, egonda hitzarmen propio bat, hoteletako langileentzat, baina azkeneko urteetan antzeman zen joera, hoteletako hainbat zerbitzu azpikontratatzea. Dala garbiketa, dala gela batzuen, edo sukaldearen antolaketa, eta abar guzti hori. Eta azpikontratatzen ziren langile horiek, enpresa horiek, ez zutela zertan hoteletako hitzarmena bera aplikatu behar. Bai? Ondorioz, askotan, askoz ere baldintza okerragoetan, soldata bajuagoetan kontratatu izan dituzte langileak, eta topatu izan gara situazioan hoteletan lan berdina eginda ere, soldata eta baldintza oso ezberdina dituzte langilea daudela. Eta joera gainera ez dela izan gauza konkretu bat edo modu esklusibo batetara koiunturak ekarri duelako piko bat, baizik eta zerbait abia puntu bat izan duena eta sistematizatzen jundena geroz eta gehiago. Ondorioz, ulertuta, hoteletako langileak azpikontrata ezberdinetakoak izan da ere lan berdina egiten duten hainean, baldintza berdinak eta kolektibo bat direla azken batean, lehentasunezko borroka izan da, soldata eta hitzarmena bera hobetzeaz gain, azpikontratutako langilei hitzarmen bera aplikatzeko konpromisoa hartzea. Ez topatzea, gela bat garbitzen duzulako, edo beste bat garbitzen duzulako, enpresa bateko edo besteko izan, soldata ezberdina dazkazula edo baldintza ezberdina dazkazula. Orduan, karo, aigera hitz egiten lehen aipatu dugun horretaz, ez? Kostuak nola minimizatu, eta horregia da patronalak izan duela sekulak aurpegia hitz egin izan duenean, zailtasun asko daudela, sektorean, behin da berriz titularretan bombardeatzen gaituztenean, turismo uholde handi bat dagoela, datuek demostratzen digutenean, geroz eta jende gehiago datorrenean, eta ikusten ari garenean, eta langilek larazten digutenean, hotelak behin da berriz daudela arrebosat. Beraz, arrazoi ekonomiko hori ez dago, dagona da, borondate eza edo kostuak minimizatzeko, eta lehen errepikatu dugunaren ildotik, benefizioak geroz eta gehiago edo poltsikoratzeko asmo bat, ez? Garrantzitsua izan da eta ondo jakin izan da, langile mugimenduak ere ondo jakin izan du, baliatzen Donosti, goi mailako turismoaren bilerak ekartzen zuen abagune hori borroka intensifikatzeko, eta nik uste dut garrantzitsua dela bilatzea eta sektoreak dazkan zailtasunez aparte dazkala indargune horiek. Gaur egun oso publikoa dela, oso agerikoa dela, min handia egin dezaketen ekimenak direla momentu puntualetan, jakite baldin bada borroka horiek kanalizatzen, ez? Dakan potentziala izugarria dela eta min handia egin dezaketelako azkenean turismoak eta administrazioak eta sektore politikoek asko jokatzen dutelako irudiarekin. Beira Donosti bat, begira Euskal Herri bat, ze politia, ze garbia, ze bakean,
ez dagoela inolako konfliktorik, paisai urbanistikoa ere ze garbia den, ez daude pintadarik eta ez ezer, hau da, dena nola baiteko entorno demokratiko, lasai batean ere saltze hori, eta beraz, langile konflikto bat bertan sozializatzea, eta bertan lehertzea, artikulatzeak sekulako mina egiten du eta implikazioa ere handitzen da, ez? Orduan hor, nik uste badagola aukera bat baliatzea gaur egun turismoaren aitzakipean eta egon daitezkeen ekimen ezberdinen inguruan saiatzea identifikatzen zeintzuk izan daitezkeen borrokarako abagune puntual horiek konfliktuak lehertu alizateko eta sozializatzeko saltzen diguten irudi guzti horren atzean benetan zer dan azpian dagoena eta zerrek mantentzen duen irudi hori ere bai, ez? Kalea garbi baldin badaude dalako langilea eta daudelako hotelak, zirkulazioa baldin badaude dalako langileak horren atzean daudelako, ateratzen dutelako aurrera, eta beraien baldintzak erdigunean jartzea eta konfliktuak, ez? Ezer ez dalako doainik edo ezer ez du balio edo zerren mesedetan. Bai, nik uste dut esan dezunarekin, baita ere gakoa izan behar dela apur bat bateratzea. Nolabait. Eta hortan adibidez bateratzea sujetu bat eraikitzeko borroka edo apur bat honi aurre turismoari aurre egingo diona eta sujetu horren barruan bilduko direna baldintza ezberdinetan, lan ezberdinetan dauden herritarrak, diela langilea, diela langabea, diela ikaslea, diela pensionista, diela edo zein aurrak. Eta hortan adibidez goi mailako turismo bilera egon zenean Donostin, hor bai ikusi zela sekulako aukera egon zitekela hoteletako greba deialdi hori zegoenean eta beraz agintariak eta politikoak eta raipotolo guzti horiek erabat urduri zeudenean ea zer izango zen beraien negozioaz sortu zenean mugimendu herritar bat, plataforma bat, hainbesteko atxikimendua zuena eta gainera ikusi zutenean langileen aldetik baita ere babesa jaso zezaketela greba hori uztartuz mugimenduan eta aldarrikapenak bateratuz hori sekulako bomba izan ziteken. Zorionez, hitzarmen bat lortu ahal izan zen eta bueno, baina hor bai egon zen aukera bat eta irrika bandik uste herritarren gandik uztartzeko eta sortzeko borroka edo sujeto komun bat honi aurre egingo ziona eta beraz indarra pilatuko zituena eta hori izan zitekeen aukera ederra. Bide dana da hori, edo ze borroka edo ekintza sindikalean sortzen diren edo ze debate ikusten dugula zelan Eusko Jaurlaritzarengan eraginen bat duen. Beraiek, azkenean Donostin orain egin dituzte deklarazioak ere, gure lema edo zen zerbait hartuta, eta da turismo jasangarria. Hori hartu dute eta horren aldeko kanpaina bat o burua zuritze bat egiten ari dira. Orduan, berez, egiten ari garen borroka eta mobilizazio guztiak eraginen bat instituzioetan badute. Gero beste bat da, benetan hori nola egikaritzen duten eta Karala Galeriako zerbait dela, ez? Eta hor gelditzen dela. Baina bai bi aldiz pentsatzen dutela gauza batzuk, mugimendu batzuk egin aurretik. Ari dena dela turismo zentralista bat. Eta hori da aztertu behar duguna, oza, inguru bakoitzaren alde ahulak, oportunitateak, pizkat dena aztertu, eta aukerarik dagoen sektore horretan inbertitzeko ala ez. Ze agian toki batzuetan ez da ikusten sektore hori biablea izango denik. Hemen asuntoa da hori, estatu espainola dagoela zentratua turismoa ezartzean. Batez ere horrek ematen diolako aukera boterea izateko, botere gehiago izateko Madriletik, bai lan erregulazioan, bai erregulazio, bai enpresenan, ekonomikoki ematen diolako aukera. Orduan nik uste dut horti joan behar garela. Hemengo eredua sustatzea beti ere aukerarik badago. Ze uste dut gauza badala ez dena aztertu.
eta agian harrapatu gaitu trenak, ze estatu zentraletik sustatu den turismo salbatzaile horrek gizartearengan eragina izan du eta gizarteak sinistu du benetan. Turismoa izango dela sektore salbatzailea krisionetatik aterako gaituena. Orduan agian horri bebai buelta batzuk eman behar dizkio du bai. Nik uste beharrez ezinbestekoa dela. Daka sentsazioa oso epe motzean konturatu garela egin dituzten hainbat aldaketetaz eta konturatu garenerako uste duguna, baina errotuago dagoela. Eta erabat ados, krisiaren salbazio horretan sortu diren lanpostu prekario horrek nolabaiteko atera bide bat ere eman izan diotela jendeari eta egoera batzuk ere lasaitzeko akaso atera bide bat izan direla. Horregatik, gaur egun turismo ereduaz edo turismoa jokatzen duen paperaz hitz egiten dugunean bai garrantzizko iruditzen zait eta bereziki ezkerreko mugimendu independentista batetik Euskal Herriaren burujabetza planteatzen dugunean planteatzea Euskal Herri burujabe bat izateko ere zein behar ditugun eta nola garatu behar ditugun, ez? Turismoak ezinbestean, turismoa realizatzen baldin bada ekonomikoki gure diru iturri batean edo desarrolloan eta horren araberakoa baldin bada sortzen dugun merkatu, plan urbanistiko eta guzti horrek, azkenan turismoa kanpoko dependentzia batetik dator. Turistarik ezean, turismorik ez dago. Eta zirkulazio horiek ere ez daude erabat gure esku. Ondorioz, horrekiko apustu bat egitea eta apustu bakarra egitea burujabetza galera bat izan daiteke. Eta gaur egun hartzen ari diren joerak baldin badira horretan eta hirugarren sektorean zerbitzuen eremuan bereziki zentratzeak perplanteatzera garamatza, bai, oinarrizko baliabide eta produkzio sisteman, incluso industrian bertan ere egin beharreko inbertsioa zein garrantzitsua den burujabetza sozial eta ekonomiko bat eraikitzeko Euskal Herrian, ez? Geure beharretara horrek ez du lakentzen turismoari ateak itxiko dizkiogunik edo turista horiei ateak itxiko dizkiogunik, ez? Baina beti ere Euskal Herriaren bizitza bat, garapen bat erdigunean jasota eta bertan bizi garen herritar eta langileona, ez? Eta gero horren araberako turismo bat praktikatu beti ere jasangarria izan daitekeena eta ez menpeko. Bai. Bai, zentzu horretan nire iruditzen zait eurek saltzen duten turismo jasangarri hori lehen hau egiten egon gerana. Jakin nahiko nuke zer den beraientzako turismo jasangarria. Nik nahi hauetan hitz egin iraunkorra izateaz, iraunkortasunaz, ez? Eta beraz, turismoa planteatzen baldin badugu izatea gure ekonomiaren oinarria edo zentrala, horrek sekulako ziurgabetasuna sortzen du, zuk esan dezunaren harira, oso bolatila delako, orain bai, eta gero ez, izan daitekelako, eta beraz, herri honek aurrera egiteko ez ditu bermeak jartzen, ez ditu baldintzak jartzen, eta ez du ematen garapen ziur baterako bidea eraikitzeko aukera. Ematen dizuna da, poltsikoak betetzeko aukera eta momentuko satisfazioak lortzeko. Baina ezin dugu engainatu geure burua, pentsatuz hori izango dela betirako eta etorkizun luze baterako, zeren bi urtera sekulako krisia egon daiteke eta hau erabat moztu eta berriro zerotik hasi beharra, erabat... Beste giltz bat bezala ikusten dut sektorearen profesionalizazioa. Erabakitzen bada inbertitzea turismoan eta gure herrian toki batzuetan turismoa sektore oinarrizko bat izatea, ikuste dut hor ikusi behar dugula, jakin behar dugula sektore horretako langileei balio bat ematen. Balioa eman behar diogu eta kalitatea sektoreari. Eta horretan ikuste dut inbertitu behar dela nola ez lan baldintzetan, baina ikusi beharko zen ere profesionalizazio horretan hezkuntzak duen papera. Non baiten ikusten bada turismoa sustatzea, nolako turismoa sustatuko dugu eta nolako langileak eta nolako espezializazioa behar dugu.
egun ditugu langile formatu batzuk, lan jartzen genuen adibidean, bezitzaileak, azafatoak, azafatak, gida turistikoa guzti horietan, ditugu langile oso formatuak, baina ez dator bat beraien lan baldintzak jasotzen dutenarekin. Orduan, ondorioz zer ekartzen du? Ba, ditugun langile eta gazte formatuak ez dutela nahi turismoan lan egin. Orduan, azkenean turismoan lan egiten dute, ba, igual jendea ezain beste formatua, ze 5 eurogatik, agian egongo zara urte pare bat lanean, baina gero utziko duzu. Eta horrek ere kalitatea jaitsiko du, turismoaren kalitatea jaitsiko du. Uste turismoak azkenean gaztei eragiteko modua dela askotan disponibilidade bat, eventualidade bat ere eskaintzen denean, ba, gazteak izan daitezkela momentu batean hori hartzeko prestutasuna, aukera izan dezitagena, besterik ezean inkluso, ez? Ba, udarako lan bat edo ikasketeekin edo beste lan batekin ere osagarritzeko beste lantxo bat, gau batzuk taberna batean, ordu batzuk aurrak zaintzen edo aisialdiko espazioetan izan daitezkenak, eta baliatzen da, hain zuzen ere, prekarietate hori ere mantentzeko, ez? Eventualidade asko dagoenez eta jarraikortasun bat, eta inkluso gazten aldetikan akaso ez ezagutza bat, lan baldintzen inguruan eta behar handi bat dagoen einean, bueno, ba, desaktibazio hori izan daitekena ere baliatzen dutela, ba, bere horretan mantentzeko eta inkluso baldintzak aukertzeko, ez? Bai. Nik uste turismoak gazteei, etorkinei eta langabetuei edo emakumezkoei eskaintzen diena lana. Baina, karo, lan horren baldintzetaz hitz egiten hasten baldin bagera eta atzuetan ematen duena ez hau bakarrik izango da gazten kasuan adibidez. Ba, bueno, koltsoitxo bat egiten joateko edo dena delakoa eta gero nire ikasketak ordaintzeko edo dena delakoa ez gara konturatzen hori denboran luzatzen joaten dela eta errotzen joaten dela eta azkenean ia bihurtzen gaitu erabateko dependentzian jartzen gaituela turismoa edo zerbitzu horietara. Eta horrek beraz sortzen du aukeren galera, nire ustez aukeren galera. Lan horietan espezializatzen gara neinean, turismoari lotutako lan horietan espezializatzen gara neinean, beste gauza askotan inbertitzeko denbora, dirua eta abar galtzen ari gara, hortan bakarri dauzkagulako begiak. Eta momentuan, momentuan asebetetzen dituelako gure behar handi batzu, dela pisua ordaintzeko dirua behar dugula, dirasku behar dugula, eta turismoaren ganako dezakien denez, eta azkar, diru asko egitera, kolosko denbora gutxiak. Da, sektore horietan la daudela kolektiboak hori zen duguna dekuso gaizki ordainduta daude, beraz dirua behar dute. Dirua behar duten enean turismo eta turismoa datorren enean turismo horri montatzeko babailan dutegia, jornada guzti hori lehenengoa patronala jartzen duena da pizka bat gehiago. Adibide argi bat gertatzen da asko lanaldi partzialean daudena beraien aurrak zaintzegatik dute urteko ordutegi bat. Patronala dator eta ez dakiz basfest edo zein evento turistiko antolatu du eta behar du langile horiek arratsaldeak sartzea. Dirua jartzekia, estrelan oso gaizki ordainduta dagoelako eta bueno, ba, egingo ditut agian bostatzalde egiten dituzte, baina ez dira konturatzen horrek azkenean bere urte osoko jornada ere baldintzatzen ari dutela. Patronalak esaten duena da, atzalde horiek moldatu albadit bere zainketa lanekin edo bere bizitzarekin zerba ezin du moldatu gainontzeko urte osoko hasieran zenbatero jartzen die diruarekin, baina gero gantzatzen dituzte urte osorako beraien baldintzak aregunan. Ez dugu
aipatu eta uste garrantzitsua dela azpimarratzea ere turismoak eta turismo eredu konkretu honek dakarren inpaktu linguistikoa azkenean hitz egiten ari gara denbora guztian zentralidadea edo zerbitzua markatzen dela atzerriti datorren pertsona horientzat eta atzerriti datozen pertsona horiek edo errusiara hitz egiten dute edo frantsesa edo gaztelania edo japonesa edo txinoa edo ingelesa dena delakoa baina erde euskerarik ez da hitz egiten eta ondorioz guztia seinalizazioak propaganda publizitatea komertzioetako informazioa bera ere, promozioak eta guzti hori, inkluso langileen artean bertan ere euskeraz jakitea eta euskera sustatzeko konpromiso horiek sektore pribatuan gainera mugatuak direla, iniziatiba horiek enpresarien aldetikan, are eta mugatuagoak erartzen dira. Hemen Donostiren kasuan badaude inkluso denda batzuk enpresak kontuan hartuaz kontsumitzaileen gehiengoa frantsesak direla edo olatu frantsesa handi bat etortzen dela, enpresak iritsi dira langilei frantseseko klase oinarrizko batzuk ematera, sikera kaixo, agurra, prezioak, atentzio minimoak edo hurbiltasun hori egiten duela. Maninolako momentutan ez da planteatzen arralakorik egitea euskerarekin eta bertako identitate kultural horrekin, ez? Gurea dena moldatzen da bigarren plano batean edo incluso desagertzen da beste hizkuntza batzuk, bestelako referentzia kultural batzuk ere erdigunean jartzeko eta horrek dakartzen eraginekin, ez? Zuk orain arte zeure dendara euskeraz hitz egiteko zailtasuna baldin bazen ditu, pues orain igual informazio gehiago jasoko duzu jontzeko hizkuntzatan zeurean baino, ez? Eta inkluso kaletikan entzutea eta abar guzti hori euskeraren mugapena eta euskerak duen galera turismoaren eraginez ere igual bada zerbait kontuan hartzeko. Bai, gure kultura, identitatea, komunitatea zapaltzen dute eta gainera saltzen dute gure onurarako izango balitz bezala, izu begira, frantseseko klaseak ematen dizkizugu, ez? Ez kexatu, ez? Bai, horren adibiderik nire ustez agerikoena da, adibidez, hainbeste urtean Donostiko Zinemaldiak euki duen izena eta, bueno, horretan sartza beste gai bat da, baina oraintxe aurten izen aldatu diote eta internazionalagoa izateko eta integratzaileagoa, beraz. Ingeles ez jarri dute eta orain SIF deitzen da eta betianik izan denean Donostiko Zinemaldia. Ba, niri iruditzen zait, inpaktu soziala hitz egiteko bizi egin behar dela jakiteko zer den herri turistiko batean bizitzea. Bizitzen ez ezun arte, entzungo dituzu behin eta berriro turismoaren aldeko jarrera horiek, ez? Eta honi deituaz gainera, edo gure aldarrikapenei deituaz gainera turismofobia, ez? Eta ez da turismofobia baizik eta da bestelako turismo eredu baten aldeko mugimendua. Inkluso arranek esaten duena klase borroka. Zer gertatzen ari da? Gizarteko sektore asko dela gaztea, direla horra, direla heldua, direla langilea, direla. Zuk esan dezunaren arira, adibidez, gaur egun gentrifikazioaren eraginez, pilatzen ari den jende guztia, pixuak, direla eta auzo asko usten ari dira, eta soilik oinarritzen turismoaren sistemara. Eta beraz, bertako biztanle guztiak, kanpoaldeko auzoetara bideratzen ari dira, ezin dituztelako ordaindu prezioak, etxe bizitzen prezioak, ez bakarrik etxe bizitzena baizik, eta bertan saltzen den janariarena, oinarrizko elikagai edo baliabideena, eta guzti horrek eragiten duen impotentzia sensazioa herritarrarentzako hainbestekoa da, eta ordura arte bizi izan duen bizitza aurrera eramateko ezintasuna hainbestekoa da, ba, jende asko haserre dagoela ez turistarekiko, baizik eta gehiago eramaten ari den politikarekiko. Bai, sozialki
argi dau oso estremoa da, bai, adibidez Ibizan gertatzen dena, eta dala, ja, heldu dela gutxika hasi zen horrela, ba, jendea beste auzo hirigunetik adibidez auzo batzuetara joatea eta dena, baina horrek ekarri duena da, ja, heldu direla puntu batera, non langilea berak lan egiten duenakor, ez duela non lo egin, ezin duelako ordaindu presioa, ba, alojamenduena herri edo hiri horretan dagoena. Orduan, bat izango zen hori, baina gero ere hori toki batzutan oso turistikoetan ikusten ari gara haizeak esan duena hizkuntzarena, baina horrez gain erosten diren produktuak, turista datostenak ze produktu erosten dituzte, ze jaten dute, ba oraingoz libratzen gara pizkat Euskal Herrian dugulako pintxo horrekin, ba oraindik gustatzen zaielako, baina badakigu modak oso aldakorrak direla. Orduan, datozenak zer mamaituko dute jaten, ba, Burger Kingera, McDonaldsera, dira, beraiek ohituta dauden janera. Orduan, horrego klabea ere aizek esan duena, de zer jartzen dugu erdigunean, herritarra edo jartzen dugu erdigunean turista. Baita, sentsazio hori ere izan daitekena, berdin zaizula zein hiritan edo ez hirialdien artean, berdin zaizula Donostin egon edo Bartzelonan egon, edo Madrilen, edo Parisen, momentu batzutan erreferentzia de hau ezaguna zait. Inguru hau, estruktura hauek, kalean antolaketa, masibotasuna, inkluso denda batzuk leku guztitan, edo marka batzuk leku guztitan aurkitzen direnak, ez? Uniformizazio bat, ondorioz, identitate kultural horiek, aniztasun horiek, propioak, historikoak, kulturalak, linguistikoak, izan daitezken guzti horiek, momentu batean inkluso exotiko edo folklore bilakatzen dira eta inkluso merkantzia edo kontsumorako promoziorako gehiago, ez? Baina desitxuratuaz, tipifikatuaz, mitifikatuaz akaso, eta gehiago da, bueno, ba, alako euskal folklore izan daitezkena, txapa batzuk, nolabaiteko nada, frigorifikoan jartzeko iman horietakoren batzuk oso uniformizatuak aldi berean ere, ez? Euskal Herri mailan da. Berdin zaigula azkenean hiri batean edo beste batean egon, azkenean denak oso antzerakoak direla, ez? Eta ondorioz, bueno, gure kultura zabaltzearen hori eta guzti hori azkenean komertziorako edo salerosketarako aitzaki bilakatzen da. Oinarrian bestea du, besterantzko joera dagoenean. Kuriosoa da ere, Bilbo eta Donostiko udalek adibidez, zonalde turistikoak ezarri dituztenetik, lege urbanistikoak ere aldatu dituzte zonalde horiei prioritatea, bai, ba, aparkamentuetan, aksesibilidadean, dena horra zentratuz. Orain arte, lege urbanistiko hauek supuestamente ezin ziren ukitu, ezin ziren negoziatu, eta alako batean, ezer gizartea enteratu gabe, aldatu dituzte lege urbanistiko guztiak, eta izan da beti ere, zonalde horiei prioritatea emateko. Bai, eta nik uste ez gerala konturatzen, baina ari zaigu oso denbora gutxian, oso azkar, gure bizi erritmoa aldatzen. Eta zuk esan dezunaren harira, eta ez bakarrik, bueno, orain bestera batera antolatzen geralako herrietan, kanpokaldean bizi garelako geroz eta gehiago eta herrigunean, ez? Baina elikadura, ohitura, baita ere poliki-poliki aldatzen joango direlako, marka handiak sartzen joango direlako eta burgerkina jaten hasiko geralako gehiago. Leno betidanik gure jolaseremuak izan direnak gaur egun terrazak direlako, eta terraza ez txikia baizik eta sekulakoak eta denak turistaz beteta. Betidanik ikusi ditugun arrantzaleak gaur egun ez daudelako eta jateak eta klube deportiboak daudelako, superportuak daudelako. Dena ari zaigu aldatzen, ordutegien liberalizazioa dela eta gaur egun nahikoa daukagu erlijioak antolatutako zazpieguneko aste horretan eta lanak banatutako aste horietan. Gaur egun baita ere, inkluso jartzen balima dugu lana eta gero gauera arte erosi badezakegu, zertan nun gelditzen da gure ohitura, ez? Edo tradizioaren leku hori hartzen ari da beste zerbait, konsumoa, lana, turismoa, galtzen ari gera identitatea modu oso azkar batean eta konturatu gabe poliki poliki.
eta oraindik etortzeko datozenak, ez? Azkeneko asteetan salatu berri dugun ekimena, 200.000 metro karratu baina gehiagoko infrastruktura edo superfizie merkatal superfizie handien eraikuntza planteatzen dutela Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta asko gainera direla ez bakarrikan komertzioak, baizik eta tabernak eta isialdirako espazioak, baina apur bat hirietatikan apartatuta edo zentrotikan apartatuta periferian, eta inkluso horrek ere betetzen du funtzioa, ez? Azkenan geure hirietan, auzoko parkean egiten dugun bizitza hori edo egin izan ohi duguna, bertako komertzio txikian erosiaz edo ez, baina auzoetako bizitza hori jada trasladatzea inkluso superfezie merkatu handi batetara eta bertan egun pasa moduan, ez? Nora nikoa, ba, egun pasa nikoa, ez dakit zein supermerkatu edo superfizian dira, bertan dakat erosteko aukera eta inkluso aixialdiako eskaintza bat edo beste, edo espazioaren bat, kafetxo bat, pote bat, bazkaldu alizateko, familia giro horretan, baina beti ere kanpoan, lau pareta erraldoiren edo kristalizatuen artean, eta hor kontzentratuta, eta beti ere ozio kontsumo joera batetara bideratuta, ez? Gaur egun baldakagu denbora pasatzea, edo baldakagu barrenatuta denbora pasatzea ezer kontsumitu gabe, edo baldaude aukerarik. Igual hori ere berrartzea eta horrelako proiektuen aurrean bestelako proiektu horien salaketa egitea eta bestelako ohitura batzuk lehenestea, bai uste dela, bai langile eta herritarron lehentasunezko borroketariko bat. Nei bururatzen zaidana da aukera eta mehatxua. Aukera bat izan daitekena da, nola bai. Ostrak, kanbotik handatorren jendeari erakustea, hau beste herrialde bat dela, beste ohitura batzu daudela, beste hizkuntza bat dagoela, beste joera bat. Baina horrek ere eskatzen du lanketa bat, ez baliatzea, eta horrek azkenean oihartzun bat ematen duelako, enaiz Espainian egon, enaiz Frantzian egon, Euskal Herrian egon naiz. Orduan, identitatea, dugun identitate hori erreforzatu, eraiki eta kanpora zabaltzeko, baina aldi berean da, bai Espainiar eta Frantziar estatuek, eta baita ere sistema kapitalistak ere erabiliko dun. Zerbait ezberdina saltzeko, ez? Orduan, uste dela aukera eta mehatxua aldi berean. Orduan, jokatu behar dugula oso argi, hori nola landu eta askapen borroka horren baitan, indargune bat izan dadin mehatxu bat baino gehiago. Ja, azkenean, bai, indarguna izan alda, beti ere zerbait ezberdina eskaintzen badiozu. Ikusiko du, hau herrialde ezberdin bat dela, zerbait ezberdina eskaintzen badiozu. Zer pasatu zen Bartzelona batean, adibidez, turista guztia joate zirela, sombrero mexikarrekin edo sevillanen gauzek eraste zituztela, ez zuten identitate hori nabaritzen. Ez, ba, beraiek saltzen zituzten produktua jana dena, ba, beste donon aurki zezaketen berdina zelako. Orduan horrek, beti aukera izan leike, baina lanketa bat egiten bada. Eta gero nik bai ikusten dut beste gai bat ez duguna hitz egin, eta da inguru giroan honek izango duen turismoak izan ditzakeen mehatxuak, ez? Bat izango zen, uste dut, adibide argiak izaten ari garela azken aldian, eta adibidez gaztelugatxe batean gertatu dena. Gaztelugatxe batean, alako baten modan jarri da pelikula batekin, eta turismo masibo bat jasotzen ari da, non ez dagoen prestatua tokia, inguru natural bat den, eta benetan inguru giroa jasaten ari da turismo masibo horren ondorioak. Eta horrekin lotua ere, bueno, PNV bere karteran oraindik gordea du bigarren Guggenheim bat egiteko aukera. Eta aukera hori oso kuriosoa da inguru natural batean Urdaibaien ezartzeko asmoa duela. Guggenheima, hotel ezberdinak, parkina eta hori joango da inguru giroko lege guztien gainetik. Orduan, hor ere ba, ondorio larriak izan ditzake. Bai, edo besterik gabe, inkluso turismoak ekardakarren jende zirkulazioa biderkatzen denean, jende gehiago datorren enean ere,
sortzen den kutsadura, sortzen den zaborra handiagoa da, territorioak berak ere dakarren desgastea handiagoa, ondorio zobra gehiago, eta abar, batzuek negozioa ikusiko dutena hor, zementuaren negozioa, edo ikuso eraikuntzarena, benetan beharrik ez dagoenean, bertako bizitza biztanle edo langile untzat, ez? Baina jende gehiago baldin badator, horrek desgaste handiagoa suposatzen du, kutsadura handiago bat, zabor handiago bat, kontsumo handiago bat dagoelako, eta horre dakan impactu medioambiental erabatekoa. Gehi, aparte, proiektu batzuk espreski horretarako enkaminatuta, non? Txikitu behar ditugun edo mendiak, edo ondartzen azpitikan zulokoteak egin behar ditugun Alperrikako metroak eraikitzeko, edo abar luze bat. Bai, ze gainera gure herria ez da erraztasunak dituena ingurugiroak ba holako espazio handiekin eta oso menditsua da eta hori ere ez da kontuan hartzen instituzioetatik. Niretzat bat izango zen sindikalgintzak uki behar du papel garrantzitsu bat instituzioak baldintzatzerakoan. Bai regulazioen inguruan, regulazio ezberdinen inguruan, bai hitzarmenen inguruan, batez ere diru publikoa jasotzen duten espazioak eta adibidez turismoarekin lotuta badaudela museoak eta holakoak, horretan regulazio horietan, toki horietako regulazioan sartu behar direla instituzioak eta nik uste dut horretan sindikalgintzak bai badugula gure lana instituzioak presionatzen guzti hori regulatzeko eta batez ere regulatzeko guzti herritarri begira eta ez turistari eta enpresa jakin batzuei begira. Nik uste interpelazio hori ere trasladatu behar dela enpresa pribatuetara edo patronal ezberdinetara aurpegia zuritzeko kanpainak egiten dituztelako administrazioarekin batera askotan edo alderdi politikoekin batera askotan. Eta uste eta agerian utzi barra dagoela saltzen dutenaren azpian benetan zer dan izkutatzen direla. Hainbat argudiak eta edo eraiki diren usteen inguruan deseraiki behar direla, diskurso horiek. Agerian utzi barra daudela turismoak dirua baldin badakar norako edo norentzat den diru hori eta aldi berean zeinen etekinen edo zeinen kontura ateratzen diran benefizio guzti horiek. Langile edo herritarron kontura azken baten. Eta uste interpelazio hori ere sindikalgintzaren erronka nagusietariko bat izan daitekeela. Nik uste, eta leheno hitz egiten egon gera nazbait ere, askapen prozesu honetan edo, jakin behar dugu aukera hau, aukera bezala ulertuta, aprobetxatzen. Eta albezain azkar heltzen honi, zeren bai turismoa edo turismo eredua izaten ari da jende asko elkartzen duen kezka oso garrantzitsu eta potentzial handia duena. Eta hori sindikalgintzak jakin behar du nolabait bere egiten eta baliatzen lantokietan edo eta kalean baita ere borrokak pizteko eta nire ustez importanteena bateratzeko bi horiek.